Saioa bukatu aurretik, ezinbesteko zaigu kritikarien solasaldia, eta etortzen zaizkigun kritikariak gazteak badira, are gehiago, zeren, bueno, ritmo gehiago hartu dezaketelako aste luze honetan, eta gozatzeko aukera izateaz aparte, ba ondo informatu eta kritika mamitsuak eskaintzen dizkigutelako. Gaurkoan gurekin, bi ditugu, biak dagoeneko ezagunak saio honetan, paso direlako dagoeneko, batetik an Uxue Arzeluz dugu, kaixo, Uxue? Kaixo. Ongitorri, eta batetik an Mikel Jarza, kaixo zuri ere bai? Kaixo, kaixo. Berriarako kritikak idazten, kameran atzean bloga eta Euskadi Irratia, bueno, badabiltza lanean aste, bueno, aste luze honetan, esan behar dugu, zinemaldian. Bueno, azteko eta behin, nola doa erritmoa? Ondo dara mazu, Uxue, zuzurea? Oengoz lasai. Oengoz ez nahiz nazkatu, ez nahiz nekatu, txake ondo lasai. Baina, bueno, hendikan falta da. Hendikan asko falta da. Hendikan asko falta. Astelenean gaude eta bintxa, larun batera arte. Zure kasua, Mikel, nik nekatu hau ikusten zaitut, ez dakit, eh? Bueno, azkenean asko falta, baina laugarren egunana ere ez beheratzitik. Esan dezako behar digunera iritsi gehala eta, bueno, nabari da, ja, film batzuk ere, ja, bazkagulan motxilan eta azkenean. Zaila izaten ere bai, pixkanak ere bere iztea ikusetakoaz. Eta gero horietaz idaztea ere bai, errepikatu gabe gauzak. Bueno, zurekin abiatuko gara, Mikel, ikusitakoetatik an, hainbat direlako nabarmendu aldituzunak, berezik izaintzu dira gustatu zaizkizunak orain arte? Ba, bueno, atzoro arte nengoen pixka bat oraindik ere itxaroten benetan barrenean edo iritsiko zitzaidan film hori, oraindik etzela iritsi sentitzen un festivalean, eta atzo arratsaldean Jusqu'à la Garde, frantsesa Xavier Legranden filmarekin, ba, hori lortu nuen edo, zeren bueno, Perlak sailekoa da eta Venezian zuzendari honenaren saria irabazi du filmak, eta oso potentea, oso fisikoa da istorioa. Da, bueno, kustodia edo zaintza konpartituaren leian dauden banandutako bi gurasoen inguruko istorioa edo abia puntua hori du behintzat. Eta gero ba, interesek talka egiten dute eta oso historio violentoan bihurtzen da, genero violentziare hortartean dago eta filmaren amaieran ba, orain arte zinemalean ikustako estena ba, bortitzenetakoa edo bizitu genuen, eta bueno, niretzat oso potentea izan da, esperientzia potentea filma. Jusqu'à la Garde, esan bezala Perlak sailean ikusgai izan dena. Bestetik, zein beste nabarmenduko zenituzke? Ba, bueno, Perlak sailean jarraituz ere, Onbadian Soul, honek Berlinen irabazi zuen urrezko hartza, filmonenaren garaikurra, eta hori ere nahiko originala irutzen zaidan, azkenean amodio historio bat kontatzen duelako, baina guztiz diferentea den modu batean, azkenean ohituta gaude pertsonak ba, harreman fisiko bat edo gerturapen fisiko bat hartzen dute eta ezagutzen doaz, ez da, historio horietan, eta hau da ametxen bitartez erakarpen hori proposatzen du eta body, gorputza eta soul arimaren dualismo horretan jokatzen du eta proposamen originala izan zen. Bai. Dirudienezuk, ez duzu arriskatu nahi izan neurri batean, eta Perlak sailean topatu nahi izan dituzu harri bitxeak, ez da? Bai, bueno, bakigu ez, plaza ziurra dela, azkenan beste festivaletatea datozen proposamen interesgarriak, baina, bueno, oraindik baukat gogoa Horizontes Latinos eta zuzendari berriaken ere pixka bat gehiago esploratzeko, aukerarik ez dut izan asko, eta horre ere badira interesgarriak. Bai. Handiaz gero hitz egingo dugu zurekin, baina sail ofizialetik besterik ikusi duzu? Sail ofizialetik, bai, atzo azkeneko ere una espezie de familia ikusi genuen atzo arratsaldean, eta hori dagian sail ofizialetik orain arte nabarmenduko nukeena. Historio nahiko gogorra ere, Barbara Leni du protagonista, Diego Lerman zinegila, duela hiru urte uste hemen izan zela ere, Horizontes Latino saian, eta orain sail ofizialean leian ari da. Eta baita ere, beno, ba, aurra adopzioaren inguruko bueno, oso dimentsio soziala handia duen historioa da ere, historio intimo batetik ba, gauza konplexuago datera bilakatzen da, eta nahiko bortitza ere, bai, historio gogorra eta ondo kontatua. Bai. Atxein emango izu, gerora handiari buruz baina dugulako hitzegin, ba, bueno, dagoeneko kritikak azaleratu direlako, eta ea, ba, Mikel Jarzak zein iritzi duen, baina Uxue, zure kasuan, ikusitako filmetatikan, bueno, nabarmentzekoetan zeintzuk kokatuko zenituzke? Ba, bueno, ni nabil Perlak, Zabaltegi eta zuzendari berriak saiak ikusten, sai ofizialetik ez dut ikusi. Eta egia esan, ikusi dituan hiru saietan, bakoitzan bat badago, nabarmenduko nuna. Ez ditut gehiago ikusi bandikan, baina adidez, Perletan ikusi nun Call Me By Your Name, zuzendari italiar batena. Eta
hori fikzio aldetik, gero Zabaltegin eta zuzendari berriaken ikusi nituen bi dokumental, oso desberdina bat adestaren gandik, eta horretik bai, gustatu zitzaizkidan. Eta irutatik bat aipatzearen, ba, ezakit, igual azkena ikusi edarako, baina Sauraz dokumentala asko gustatu zitzaidan. Ezakit, oso desberdina egin zitzaidan, ze, bueno, berez saiak erazan, berez azpiseme alaben bidez, lortzea ba pixkat irikitzea Saura, ze badirudi ezaiola asko gustatzen hitzaitea bere sentimenduei buruz eta bere iraganeri buruz. Eta ordun ban pixkat zuzendariak erabili nahi zituen bere semealabak, ba pixkat elkarrizketen bidez aber ze zer kontatuko zien. Total ez dula lortu gehien bat, baina polita da ze azkenean Saurak bukatu du pixkat zuzentzen bere dokumentala, ze egiten duena da zuzendariarekiko elkarrizketa bat sortu eta azkenean zuzendaria beste pertsonaia bat bihurtzen da. Eta orduan oso polita da nola dan, ba, saiakera hori pixkat Saurak hitz egin dezan, eta ze erlazio mantentzen da behaien pien artean. Orduan oso interesgarria, gaina Saura oso gizon interesgarria da, orduan asko irabazten du, oso xelebrea, eta oso grazioso, orduan asko irabazten du. Epatu zu beste dokumental bat ere azimarratuko zenukela? Hori da, beste dokumentala izan zen, Alberto García Lix argazkilariari buruz, eta ez dakaz erikusirik Sauranarekin, hau da oso bisuala, asko erabiltzen ditu argazkilarien argazkiak, eta dana da kontatu lehenengo pertsonan, kontatzen ditu argazkien bidez ba, zer sentitzen zuen momentu hortan, ze nondik handatoz argazkiak, eta pixka bere bizitzaren trajektoria ez bakarrik profesionala, pertsonala ere bai, eta a ber, oso potentea da bisualki, baina baita ere egiten dituen gogoetak edo argazkioi buruz. Eta oso asko gustatzen da nahi, hori zuzendari berriaken. Eta azkenik fikzioare aipatuko dugu gustatu zaizuna. Fikzioetatik nabarmenduko zenukena, beste zailekoa? Perleaketan, Call Me By Your Name, hori da. Dagoeneko egin dugu errepasoa, primiran, ondo. Datozen egunei begira, kritikariek beti izaten dute beraien agenda, eta labur badare jakineko nuke ea baduzuen baten bat azpimarratuta. Zuk aipatutzu hiru sailetako filmak ikusiko dituzula, badago baten bat azpimarratua bereziki? Lehen hon gaitz egiten, ba, igual Janekeren ikusi nahi dut, Perletan, Fernando Leondaranoenara ikusi nahi dut, baina ongi gaitz egiten, ba, igual gaian eri ezak egin interesatzen, baina zuzendari asko gustatzen zaitu, orduan, ba, abertzen moz. Nik elegatuko du, ea, zeintzu dituzun hola azpimarratuta? Nik, bueno, oso zarean naiz Darren Aronofskirena, eta orduan film berriak gainera izan dituen kritika oso banatuekin edo, oso zatiketan handia eragintzun Venezian, eta badukat gogoa, Mader ikusteko. Eta gero, zuzendari berriaken, oraindik ba, sakondu ez duanez, bago A Fish Out of Water filma hor bertan, eta badukat gogoa bereziki hori ikusteko. Planteamendu oso originala irutzitzaidan, filma ikusita, eta bueno, hori eta gero agian ere sail ofizialera itzuliz azpimarratu nahiko nuke La Peste, azkenean telesalia delako eta pixka bat berritasun bat ere proposatzen duelako festivalaren barruan, sail ofizialean alako bat egoteak, eta baukat kuriosidade edo azkenean Movistarrekeko izitako telesail bat da, eta ez dakit autore kutsua izan dezake Alberto Rodriguezek zuzenduta, aurreko lanak ikusi ditugu nolakoak izan dien ere, La Isla Mínima eta bueno, beste guzti hauek, eta hori, ea zer dut. Zurekin bukatuko Mika, zeren handia bai ikusi duzu, dagoeneko kritikak hasi gara ikusten, bai ikusentzulenak, baita kritikarienak, aipatu duzu banatua izan dela Aronofskiren azken filmaren kritika, handiarena ere ez dakit, horrela ari den izaten, ba, bai, bueno, nik denetarik entzun dut, publikoaren aletik somatu dut gustukoa izan dela, agian kritika somatu dut zorrotzago, bereziki hemen euskal kritikak. Bueno, askok esaten dute ez, hain ekoizpen handia eta alako aurrekontua duenez, ba, maila horretan kritikatu behar dela filma ere. Nik uste dut, historioa ona dela, baukala geruz asko auzkala eta gogoetarako tartea handia behar duela planteatzen dituen askotariko gaiengatik, agian nerbio dramatikoa potenteagoa izan ziteken estenatzeatz batzuetan, baina uste dut narratiboki landuta dagoen modua eta baita ere alor formalean aurreko filmetan bezala ba, oso lan txukuna dela eta baloratu behar dela ba, euskal zinemagintzari egiten dion ekarpena film honek. Ekarpena, aipatu genuen bezala, euskarazko zinemaren orain arteko filme garestiena, baina baita ere erronka politia zuena, eta izena berak esan zinen bezala handia, ez? Beraz, bueno, bintzat, Mikel, zure iritzia jaso dugu, handia, Gaztezu Lokoan ere ikusi dugu, eta bueno, askotarekoak izango direnez, oberena beti esaten dugu norberak ikustea,
eta bere iritzia ematea. Ba, Mikel Jartza eta Uxue Arzeluz, animo, bete izaten dugun bezala. Horren digelarun bat arte filme asko izango dituzue bidean, eta Osasuna lagunea behar bezala egiten duzuen bide hori, eta kritikak ere noski irakurriko dizugu. Bai berrian, bai kameran atzean blogean, podcasteran, eta baita ere, bueno, ba, Euskadi Irratian ibili zinen aste buron, eta baita ere zure hau txestere entzunal izango dira. Gainontzekoak. Eskerrik asko biei. Zuei. Eta ondo segi.